Kaixo guztioi, jarraitzen dugu sinematikoko ariketekin, kasu honetan 50. ariketa egingo dugu, eta beti bezala, enuntziatu irakurrita, pentsatu beharko dugu zein buruketa mota den, eta marrazkian ja adieraziko ditugu, ematen dizkiguten datuak parametro bezala erabiliko ditugunak, eta egikari bakoitzaren igidura ekuazioa daukagunean, begiratuko dugu ariketak zehatz-mehatz zer eskatzen digun. Hau bezalako egoera bat daukagu. Dauzkagu bi herri A eta B, haien artean 1 kilometroko distantzia dagoena, jarriko dugu ja 1000 metrotara pasatu dugu, eta daukagu hemen A kotzea eta hemen B kotzea. A kotzea eskuin aldera mugituko da eta B kotzea eskerrera mugituko da. Horrekin ja hasi gaitezke esaten, Aren hasierako posizio izango dela 0 eta Bren hasierako posizioa 1000 metro. Gero esaten digute A kotzeak beti mugituko dela abiadura konstantarekin, horrek esan nahi dugu izango duen igidura mota izango dela HZU, igidura zuzena delako dimentsio batean eta uniformea konstantea delako abiadura, eta pasatu dugu metro segunduetara. Lan egingo dugulako metro segunduetan. Izatez, lan egin dezakezu edo metro segundutan edo kilometro orduetan, baina kontuz, azelerazioa metro segundutan ematen badigute, ez da bat ere gomendagarria hori kilometro orduetara pasatzea. Kostatzen zaizuelako, gauzak erratura daudenean, eta gainera zenbaki ikaragarri txiki agertuko litzatekelako. Eta, arazoa edo zailagoa den izango da B kotzea, zergaitik. Esaten digute hasiera batean geldirik dagoela. Lehenengo kilometro honetan, kotxeak badauka azelerazio bat, 0,2 metro segunduko erratutakoa. Eta hor lortzen duen abiadura batekin, kalkulatu beharko duguna, kasu honetan zein den kotxeak daukan abiadura, behin abiadura lortuta ja, abiadura konstantean mugituko da. Eta eskatzen digute, ea nola aurkituko diren bi kotxeak, eta baita ere zenbat denbora pasatu den biak lotu arte. Orduan, nola B kotxeak bi zati ezberdin dituen, lehenik eta behin egin beharko duguna izango da. Jakitea zein izango den hemen daukan abiadura, horretarako esaten digute distantzia hau dela kilometro bat. Jakin beharko dugu kotxe hau distantzia hori egiteko zenbat denbora behar izan duen, denbora horrekin zein den kotxeak lortzen duen abiadura, eta behin hori dakigunean, baita ere kalkulatu beharko dugu denbora tarte horretan akotxeak zenbat ibili duen. Eta behin informazio guztia hori daukagunean, problema izango da aurretik egindakoen antzekoa. Dena den ikusiko duzunez, prozedura da aurrekoetan egin dugun berdin-berdina, baina bi tartez berdinetan kalkulatuko dugu. Lehenengo tartea izango da B kotxea ona datorrenean eta A kotxea ona, hori izango da lehenengo tartea, eta bigarren tartea izango da ja, ea non elkartuko diren eta non ez. Beraz, lehenengo tarte horretan, A kotxearen igidura ekuazioak HZU direnak, sartzen ditugunan parametroak, iza 0 balio du, abiadura 25, ariketak esaten digulako, eta hau bezalako zerbait lortuko dugu. Bagoaz B kotxearen kasua ikustera, tarte honetan igidura zuzen uniformea egiten duen bitartean. Eta hemen horrela jartzen dugu. Ja, hemen modu ezberdinak daude egiteko batzuk, nahiago izango dute, kilometro bat kalkulatzeko, azelerazio modu positiboan jarriko dute, eta kalkulatuko dute, nien saiatuko naiz beti modu berdinean egiten, eta batzuetan horrek eragiten du, gauzak luzeagoak edo itxusiagoak agertzea, baina azten bagara gauzak aldatzen, baten bat liatu daiteke. Zergaitik jarri dut, Isaberen hasierako posizioa nola hemen dagoen, 1000 kilometro, zergaitik jarri dut azelerazioa negatiboan. Naiz eta azelerazioak egiten duena da, abiadura handitu, ezta? Geroz eta eskarrago mugitzen delako kotxea, baina kotxea eskerrera mugitzen da, atzera. Orduan, bere abiadura gero eta handiagoa da, baina nola atzera doazten abiadurak negatiboa direnez, horrek esan nahi du, gero eta negatiboagoa dela. Orduan, azelerazioa negatibo izan behar du. Zergaitik, azelerazioak egiten duena da, naiz eta abiadura horren balio absolutua handiago izan, nola geroz eta negatiboagoa, pentsatu hasieran da 0, gero -1, gero -2, gero -3, -4, -5. Azkenean egiten diona da abiadura txikiagotu, negatiboa direlako, horregatik azelerazioa negatiboa izan behar du. Eta horrela jartzen dugu, -0,2, -0,2. Ikusiko zu aterako dugun emaitza, baita ere lortu daiteke azelerazio positiboan jarrita eta 1000 hau kenduta, modu ezberdina daude, ariketa asko egiteko, ni horrela egingo dut. Eta hau bezalako zerbait lortuko dugu. Zer da dakiguna? Hau bat da, 1 kilometro, 89 kilometroan, 89 kilometroan kalkulatu beharko dugu, hemen jarriko dugu, 89 kilometroan dagoenean, aber zenbat denbora pasatu den. Eta denbora hori dakigunean, sartuko dugu hemen, jakiteko 89 kilometro horretan zein den B kotxeak daukan abiadura. Beraz, hemen daukagu lehenengo kotxearen igidura ekuazioa, hau da, bigarren kotxearen lehenengo tarte honetan dagoen igidura ekuazioa, eta gu jakin nahi duguna da, B kotxea 89.000 metroan dagoenean, 89 kilometro bat egin duelako. Ikusten dugunez, egin behar duguna da, erabili behar dugu B kotxearen igidura ekuazioa,
horrela, hau da 0,1 karratu agertzen zaiguna, horrela idazten dugu, eta orduan egin barra duguna da, izabe agertzen den honetan jarriko dugu nahi duguna, 89.000 kilometro, hemen gaudelako, 89.000 kilometro. Behin sartzen dugunean, hau askatzeko da bigarren mailako ekuazio bat, baina osatu gabea, orduan egiten duguna da. Hau hona ekartzen dugu, negatibo bezala, hau bestaldera pasatzen dugu, positibo bezala, orduan gertzen zaigu 100.000 ken 89.000, 1000, orduan 0,1 zatitzen pasatzen dugu, eta gero guztiren errokarratu egiterakoan ikusten dugu, 100 segundu pasatu direla, B-kotxea onarteltzen denean. Orduan egingo dugun lehenengo gauz izango da kalkulatzea zein den abiadura 100 segundu horiek igaro ondoren, eta baita ere jakin behar dugu 100 segundu horietan zenbateko distantzia egin duen. Orduan, T berdin C segundu direnean, B-kotxeak izango den abiadura puntu horretan, ordezkatzen badugu bere egidura ekuazioan, abiadura agertzen den honetan, T jartzen badugu hor, geratzen zaigu, 20 metro segunduko negatiboan eskerrera doalako. Eta 1 segundu horretan, A-kotxeak, eta 2005 metro egin dituenez, 2,5 kilometro egin ditu. Beraz, izango dugu, orain problema bat, zeinetan daukagun kotxe bat hemen dagoena, abiadura berdinarekin, eta izango dugu beste kotxe bat hemen, abiadura honekin mugituko dena, baina kontuan hartu behar dugu 2,5 kilometro horiek eta kilometro hauia nolabait desagertu dela. Beraz, orain problema honelakoa da, 1 segundu igaro direnean, A-kotxea egongo da, lehen kalkulatu dugun bezala, 2,5 kilometrotara, B-kotxea egongo da, B iritik kilometro batera, hau da, A iritik segoratzen dugu, jarraitzen dugu zaten, hau dela isa berdin 0. Eta orduan garatzen zizkigun ikidura ekuazioa da, A-kotxearen posizio ekuazioa izango da, berazierako posizioa, ja 2005 hogeita. Eta B-kotxearena nola azten den orain 89.000 honetan, ken hogeite zerraitik kalkulatu dugulako hau zela bere abiadura eta ja abiadura konstantean mugitzen delako. Figatzen bazarete, problema berri bat sortu dugu. Hasierako problemaren lehenengo zatia batzi dugu eta sortu dugu bigarren problema baliokidea. Kontuan izan bar dugu, dagoeneko 1 segundu igaro direla, baina hori kontuan hartuko dugu bukaeran. Ebatziko dugu orain problema errez bat bezala, berdinduko ditugu bigidura ekuazioa jakiteko zenbat denbora pasatu den hemen, eta gero bukaeran gehituko dizkiogu 1 segundu horiek kontuan hartzeko. Beraz, berdintzen dugu A-kotxea eta B-kotxea, bakoitzaren igidura ekuazioa, eta eskatzen dugunean ikusten dugu, ateratzen zaigula, 2144,44 segundu pasatu direla momentu honetatik biak elkartu arte. Oneri gehitu beharko dioskiogu hasierako 1 segunduak, bai? Eta modu honetan jakingo dugu bakoitza bere herritik irten denetik zenbat denbora pasatu den biak elkartu arte. Beraz, batzerakoan ja, momentuz dakigu, pasatu direla 2244,44 segundu, bakoitza bere herritik irten denean biak elkartu arte. Eta orain esaten digutena da, A herritik zein distantziara elkartu diren, egin barko duguna da, denbora hau sartu barko dugu igidura ekuazio honetan, eta esango digute, isa A zein posizioetan dagoen hortik neurtuta. Egin duguna da sartu dugu parkatu. Ez dugu 2000 zergaitik. 2500 metro hauek egin ditu hasierako 1 segundutan. Beraz, orain 1 segundu horiek ez ditugu kontuan hartu behar. Kalkulatu behar dugu hemen zegoenetik, bai, igidura ekuazio berri honekin, ja 2500 horiek barruan daudela, hemen zegoenetik zenbat egin duen. Horregatik sartu behar dugun denbora ez da guztizkoa baizik eta lehen kalkulatu duguna. Beste modu bat izango zen, igidura ekuazio bezala, 2500 hau ez agertzea eta hemetik ateratzea kotxea, eta kasu horretan bai, sartu beharreko denbora izango zen 2244. Bi kasuotan emaitza urrengoa da. 456.000 kilometro pasatu direnean, hau da erdina baino pizkatze bat aurrerago, hor elkartu dira A eta B kotxea.